Ongi etorriak, Ideien Ganbelako beste atal batetara. Gaurkoan ere gonbidatu berezi batekin. Igones Aldias, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo galdera pixkat behotzeko beti berdine ike deu. Pixkat zure burua aurkeztea izatea, gu baino beto ingo zula eta abelida libre, pixkat behotzeko. Hala dan. Bueno, ni Igones Aldias naiz, Berrobitik nator, eta bueno, 36 urte dauzket, hemen nao ustet nekazaritza proiektu bati heldu geniolako nera izpaketanik, baina, bueno, hori da, arlo profesionalen momentu hontan nao Tolosako denda ekologiko bat aurrera eramaten, eta beti danik gure familikoa izan den baserri proiektu horri segida ematen, eta naiz da oso aldakorra izan da nire ibilbidea ikasketak hasi nitunetik onta bukatueten arte, momentu hontan hortantxe ari naiz. Bueno, gauza asko esan dituzu. Tiatzeko ere gauza asko. Hori da, birikita utzi zut. Bueno, bizkat, bai saiatzekea nolait pista asko ez ematen, normalen elkarrizketa etortzeako, baitu geha horretik bai bizkat. Beti galdetze dugu, ze espero zu elkarrizketa ontatik, o ze pentsatu zu, asko pentsatu gabe etorri zea? Asko pentsatu gabe etorri naiz. Bueno, ustez galdetuko izkiazu landa eremuko edo, proiektu horri dagozkion galderak eta dakitenetik erantzungo dizut, ezer prestatu gabe, baina, nola egunerokotasunen hor gabiltzen, pentsatzen jakingoetela erantzuten. Esperoet. Seguro baietz. Naturalki. Bueno, hasi zea pixkat esplikatzen ez, bazuen proiektua sorenea pixkat zertan datzan, eta ze gora berako ikitu, pixkat azaldu duzu gainetik. Bai. Hasi zea pixkat, igual, Bale, gehiago sakonduko dut, bale. Gure familiko baserri soronea da, eta, pixkat ibilbide bat izan zuen, esne behietatik hasi ziren, ere atxonamonak eta gehien bat esne behiek zeuzketen. Gero gehiago baratzara bideratu zen proiektue, enero Osaban bidez, eta baratza proiektu hortatik denda jaio zen, eta pixkat ibilbide hori izan zen, nire Osaba ekologikon hasi zen, ekologikon hasita edo ez hasita, baina salmenta zuzen bat eukigabe baserri bizitza etzan, hortik bizitza etzan erresa, orduan, apustu bat intzuen, eta orduan, hiru senide die, eta hiruak elkartu ziren, eta denda bat irikizuten, behintzat, prozesua dena elkarrekin inalizateko, eta, ekoizpen ekologikoa baratza gintza batez ere, naiz eta gero, behiak dauzkeon, txerrik, oiok, eta hori dena, baino gehien bat baratza izan da gure azken urtetako fuertea. Hortik, pixkat jarraipena kolokan gelditu zen, ze nire aizpatani ikasketatan gebiltzen oso murgilduta, eta bai laguntza mailan, baserrin laguntza genuen, lan fuertek zeuden momentutan, baina, batek nik zuzenbide ikasi nuen, nire aizpak arkitektura teknikoa ikasi zuen, orduan, ez zion inungo esperantzaik eta asmoik, guk norabide hori aldatu ingo genunik, ez? Eta hor bai pasazitzaigun, hitzez esan zanen, honek ez dauke segida bat, edo ezin dut segi, fizikoki ez naholako ondo, edo bukaera bat atorki honi, ez dakizte pasazitzaigun era izbaitan, baina ikusi genuen, gaina penatik eta bildurretik, eta zenek etorri behar du gurea da, gure familio guztin proiektu bada, eta zeneken du baigu. Eta hor, romantizismo hortatik, ze, klaro, hola pentsatzezu, baina gero ez dakizu ze zailtasun dauden hori degan atzetik, esan genuen, benga, saiatu ingo gea. Zegie da, gure arlo profesionala beste bide batetik zehola, baina horre bai ez genuen ondo enkajea bilatzen gure etorkizunekoa ez da. Eta zorionez, zoritxarrez, biok fase berdinen ginen. Orduan esan genuen, saiatu ingo gea. Utzi genuen familia guzti, harrituta, baina esaten, hauek erotuta daude. Zein goeok. Eta, hola hasi ginen, eta, gure ibilbidek eukitu hola gora bera
potolo batzuk, asko gogortu gaitu azken urte hauetako ibilbidek aizpaitanei, eta ez dizut esango dena polikedanik, ez da gutxi goike, baino pilo bat ikasi dut, ikasten aigea, eta ez dakit zertan bukatuko deun, baino honek asko errezuko digu gure bizitzako zailtasun momentu asko. Bai, pixatoi da, ez dela bizitzeko modu bat, bai, ez bakarrik proiektu bat, edo lan bat, edo... Bai, ez da, goizen 8 lanen hasi naiz eta 6 bukatuet, ez ze izatea iristea nahi dut hau. Osea, daude hain galdera sakonak, erantzun bardezunak, edo zailtasun hauek daude, aldezu, hasi neharrez, ze munduen ere kontra dago, ez dit laguntzen erabaki politiko hauek, ez dakitzein goden, edo aldituzu galderak aldatu, eta esan, naiz egoera hau izan, nik zein dezaket hau aldatzeko. Eta karo, galdera horiek zailegok die, asko zehatu bardezu, aber zein dezakezu noi, eta orduan zaude, erabat, zure buru ere bai, prueban jartzen, azkenen kreatibidade asko eskatzea izulako, ze biktimismoa daukeu munduko motibo guztik biktimizazioan egoteko, ze arrazoi guztik hor daude, baina ze laguntza izu. Azkenen zuzea horri denai buelta eman bar diozuna. Bada, egunero galdera horiekin burrukan, eta batzutan, tortze zaizu eta esatezu, hau aldatzeko gai izan naiz dezakiz, eta beste batzutan esatezu, ja, nao, neka, inda. Pixkatola, jundie gure azkenengo urtek. Eta, azkenen gure galdera potolok, ez? Zen nahi deu soronea izatea, edo zeatik hartu deu hau. Eta naizta bidea gora beratxu izan, beti daukezu proiektatuta ze ikustezun. Eta horrek pilo bat laguntzeizu ez etxitzen. Osea, batez esan bida urtea bola da, urrengo igual ez da izango, baina zein da nire ametxetako soronea edo ze dagokio soroneai gure garaien. Ze azkenen belaunaldi bakoitzak indu aldun ondona bere garai konkretu hortan. Guk ezin dugu gure atxon amonak induen berdinein. Edo nere osabak induen berdinein. Osa, nik beste erronka batzuk dauzket, eta ez bali maitut erronka horiek betetzen frustrazioa edo frakasoa hori da, ez da berdinein bardet nere aurreko belaunalditatik, alderantziz, dena hankaz gora jarri bardet, egitan honei beste forma bat eman barba dieu. Baina inorrek ez duen lehenagoin, belaunaldi bakoitzan erronka aurrenengo horiek, ez di errexak. Orduan, ze erantzungo dizut, aber ze nola ikusteten... Ondo aizea, ze horri aizea... Ez galdetuzuk, bestela nik hartuko ari eta ez... Ari horri tiraka, ez? Hasieran indezun refleksioan dago puntu bat, ikustet, eta askotan gonbiatuz berdinekin errepikatuana, ez? Nolabait, askotan uste deu norbait etorriko zailula dauzkenun arazoa konpontzea, eta ez dakit, beti gu bigarren maila baten bezala kokatzea, ez da, justo klakoi, ez, aipatu ezun klakoire bada, ez, eta, gurea da, eta guk ez badegu ateatzen zinekateako, ez, nolabait, refleksio, eta uste, kiston refleksio potentea dala, kasu konkretu ontako, baina izaneteke herri proiektu batentzako, dana dalakontzako, ez? Itezun guztiako. Pentsatu behazu, inortzai etorriko, eta gu gure inbehar dugu, eta aldan gure gora bera guztikin, baina beti ez norabide hortan, ez? Eta refleksioi badala igual, ez? Astapen importante bat, eozen gauz aurreateatzeko, ez? Bai, azkenen landa ere mutazitzein dezakegu gure nekazaritza proiektutaz, baina osasun sistema, hezkuntza sistema, pentsio politika, beti daude beste batzuk zure erabaki horiek hartzen, gehienetan ez zaizkizu gustatuko, eta gehienetan ez die zure alde izango. Orduan, bai, burrukatu behar da, ez esaten ez, baina burrukan bakarrik eroitze bazea, ez dezu ezer aldatzen. Bakarrik, ez, zure frustrazioi horri jaten eman. Orduan, da denbora guzin galdera aldatzea. Hau da, nik zein dezaket nire aldatzeko. Eta zure proiektue nola aldezu babestu edo blindatu, eta
konkretuki itzein da, ez? Bali badatoze politika batzuk, nun kolokan jartzeuen zure salmenta posible izatea, edo Mercosur dator, ez? Nei ados nago Mercosurrekin? Ez. Arazo potolok ekarriko ditu? Noski baietz. Nik zein dezaket nire proiektue blindatzeko. Kalidadea sortu. Kalidadea sortu, eta kalidade eta freskotasun bat inoiz ez dago kompetentzin. Zer da kalidadea edo nola lortu behar detoi salmentaratzea? Komunikatuz. Orduan, ez nahi zai adibidez, ez? Gu gaude erabat lanen, egunea jatzea, komunikatze hoi, gaur ez datorkit ondo. Baina, hoi da nire lana. Ez da lana bakarrik porru garbitzea edo lursaile garbitzea. Beti ongoa, publiko bat, prezioi behidatuko jona, eta jungo dana prezio bila, eta beste publiko bat, kalidadea bilatuko duna, eta eskaintze jozun desberdintasun hoi bilatuko duna. Goazen zentratzea, zein dan gure publikoa. Ze askotan gaude, denbora guztin hitzeiten, eske jendea jutea eskiz supermerkatuta eta dena erosteu han. Ja, baina eske, utzi pertsona horiek baken? Ez di gure publikoa? Igual etorkizun baten izango, goazen itea bide bat, etorkizun baten publiko hori handitzeko. 100% da zure publikoa? Zentratu 100% hortan. Baina komunikatu ondo. Zer dan zuri desberdintze zaituna, zergatik balio dun zurek gehiago, ekarri jende hoi bisita baserria, erakutsi zure lana, jarri aurpegi bat horren atzetik, hoi da gure lana. Eta hoi ondo ite badeu, berdin du Mercosur. Ez zaigu jendea faltako. Baino, nola asko kostatzen zaigun, beti iteiteun gauzez aratago, gutzate bai, errexenan, etzako dendan errexena da, saltzen jartzea, baserria joan, eta patata ere itea, edo beti indeulako, errexite deulako, eta ez digulako erronka bat, suposatzen. Baina gaur egungo eozein enprendimentutan, ez badezu balio erantsi bat erakusten eta ondo komunikatzen beste pertsonai, zer dan zuri desberdin ite zaituna, orduan zure proiektukin ingoue nahi duena, nahi duen legekin, baino zuk hartu bai oso aurre horri, nire ustez, eta ez da errixa. Baina ingarri da. Posible da. Bai, aipatzen zenun, ez? Garrantzia hauken nolabait gaur egungo egoera, edo, pixkat, zuen neurriare bai proiektua zehatzeak ez, eta, asko hitzik ja, elikadura buru jabetzaz, bertako produktuaz, ez? Esan zakeu, igual ez da hitzik egokina, baina modan daula, badao, hor, baina gero, kontraesan asko, ez? Zuk aipatu dituzu batzuk. Hor, nola toreatzea, ez? Zea hortan, ez? Atetik aukera batzuk irikitzea, ez? Nola relato orokor bat badao, pixkat, hoi sustatzeuna, edo bintzat badao, baina gero realitatean eta praktikan, beste gauza batzuk, ez? Ez hor, pixkat, bide hortan, ez da, bakoitzak bere posizioa bilatzea, nola baita, ez? Eta nik uste guk oso harroean bar deula ite deunakin, eta ez gaudela. Harro gaude baina isilik. Ez dakit, kotxe oso on bat saltzeun komertzial batek nola hitzeiteu bere kotxetaz? Eta guk nola hitzeite dugu gure ekoizpenataz? Askotan nola, hiloko ditut 15 zentimo eskera esango jate lehenko aste baino garestigo dago. Nola hitzeite dugu gure ekoizpena, gure lurrek nola dauden zainduta, ze lanpostu mota sortu nahi diteun, nola nahi deun, edo gure lan baldintzak edo gure kontratatzeiteen lan baldintzak eotea, ze ahotsakin hitzeite dugu. Ze Mercedes bat saltzeunak, nola hitzeiteu kotxetaz? Honena da, honengatik. Eta guk ez dugu hola hitzeiten. Orduan, asko da, gainditu behar duen konplejo bat, arroeotekin, ze egitan Euskal Herrin gehienok kriston kalidadea sortzen nahi gea, eta gordeta gaude. Eta beti gaude, eske mamua kanpoan, eta beti ongoie, baina ez geha arro hitzeiten sortze daunataz. Eta horre bai puntu importante bat daukegu itxeko.
Bai, asko zentratzea produktuan, igual ez, eta nolait, bueno, zuk esatzen ez, produktuan atzen zer daun irakutsi behar dugu, ze horrek desberdintze gaitu, ez? Nolait, hor daukeu lehiatzeko beste zea bat, ez? Lehiatzen baldin badeu produktuan eta prezioan, horrez daukeu. Guk ikuste baiteu sagar batzuk eta beste sagar batzuk, bale, bai, denak sagarrak die. Baina ez daukete zer ikusik, ez nutrizionalki, ez zaporez, ez bakoitza sortze eredun atzetik utzi duen impacton, ez ze pertsonak bildu duen, ez ze baldintzatan, orduan, da produktu berdine, baina ez dauke zer ikusik batak bestekin. Desberdintasun hori esplikatu behar dugu. Eta hoi ondo inezkeo, beti ongoa jendea hoi erosen nahi duna. Kendu behar dugu bildurroi, sortze deuna ez diguela erosiko. Beste bezala ibalimagea sortzen, Latinoamerikatik etorriko dan ustezko produktu hoi bezala hemen aibagea sortzen, ez daukegu ezer desberdintze gaitunik. Bai, kilometrajea. Baina Euskal Herrin ez gehai eredu hortan, gehienok. Orduan, guk ez deu sentitu behar, denbora guztien etxaia datorrelik kanpotik, ze gu beste erabatea igea, baina era hoi ondo esan behar dugu, nola igean iten. Ze zaporen, kalidaden emaitzan, beti irabaziko dugu. Eta hori ez da produktu berdine. Bueno, asko aipatzezu eta erabat osna, nolait bakoitzak sinistu behar deula hoi, ez? Eta nik uste, bintzat, horrexatik nik pixkat hartu etzea hoi, ez? Askotan baloren jarri behar da zeiken egian, eta askotan iruditzen zaigu de facto datorrela, baina ez da hain erresa, eta asko kostatzea. Baina aldi beren, nola baite, oso gauza partikularra da, ez? Edo individualki bakoitzak egiten duen hausnarketa bat, prozesu bat, bide bat, baina, nola baite, lortu behar dugu hori pixkat kolektibizatzea, edo pixkat zabaltzea, ez? Nola egitea hori. Zer batzan bada sensazioa oso bakarrik gaudela, ez? Gu gaude gure proiektukin eta gure zeakin aurrea, eta gero behidatu, esetezu, gu bakarrik gaudela. Bakarrigoaz, bai, eta gu, suerte ez, izpatani batea gea, orduan, guk elkarrekin gauza pila bat elkarbanatzeiteu, baina egia da, baina gure proiektu mailan bakarrik. Eta elkartze hortan, gauzak elkarrekin ite hortan, denboa emango niokea itzakie. Enzi denboa beti aldezu gehiago atea. Baina eske bizire, batzutan revoluzioke bai jetxi behar dituzu. Eta askotan zure lana eta zure proiektu eta zure egune bea burruka bada. Orduan, burruka hortatik, beste burruka batzuta ateatze geanen, esatezu, zertan nahi da bihurtzen nire bizi, ez? Den ikuste azkenen bakoitzak bai bere tamaina hartu behar dula, edo aliantzak sortu, ez dakit, ez editen. Orduan, ezin dizut esan ze momentu honetan ez nao gehiago nire aitetik, nola eraldatu, nola aldatu, nola ni ondo egon iten nahi naizen hortan, beste gauza hauedenak baino. Eta askotan hauek bai gauzek ziklikok izateie. Momentu batzutan indar asko behar dezu zurea ondo ateatzeko, ze gure joaindik ondo eoteko asko falta zaio. Orduan, gero igual lortzezu oreka bat zuren, eta esatezu zerbait handigo batean noa, eta kolektibidade batea pentsatzen zaude, eta orduan hor indarra daukezu, baina beti ez dauzkezu indar berdinek gauza guztitako, ze kolektibidaden sartze bazea zurea despistatzezea, zuren zentratze bazea kolektibidade, baina aukeratu inbar da. Noa bideratu enfokea, ziklo bakoitzen aukeratu inbar da. Eta batek ez zaitu pertsona txarrago iten bestea baino, ze denen ezin dezu ondo egon. Eta nola gauden oaindik sorkuntza prozesu baten oreka gabe, oreka ez dugu bilatu momentu hontan oaindik gure proiektun, ezin dut gorago hasi hau txukundu arte. Bai, igual bada sensazio orokor bat hori, ez? Seguro. Aliatu ezinik, baina aldi beren badago gabezi bat, ez? Nola igual... Edo askotan, ez dugu hizkuntza berdina hitz egiten, ez? Gu aikeanok eta
kalen erabakik lege aldetik hartzen nahi dienak, eta ez dugu hizkuntza berdina hitz egiten, ez ditugu behar berdinek ikusten, eta gu lanez gainezka ez gea gai aldarrikapenak egoki iteko de zer da egiten behar deuna, gero gure arten ados ez gineke jarriko seguru aski, bakoitzak batek intensibo goiteulako, beste batek ekologiko goiteulako, osea, gero gure arten nahiko lan ados jartzen, baina askotan bulegon da honak ez dakize beharrak dauzkeun, eta gu dauzkeun beharrak ez diteuela erazten, eta orduan pentsatzen dugu, haiek itxeueneako, guk ez dugu azkenen kate bada, eta komunikazio arazo potolo bat egitan ze behar deun hortatik. Eta gero askotan asko kompetentzin jartzea, ez? Bakoitzak bere eredua defenditzen, edo zen nerea hobea da zurea baino, eta orduan nere beharrak eta zure beharrak desberdinek die, ez da erresa, ez da denoi gustatuko zaizkigun erabakik edo lege jartzea martxan, ze oso eredu desberdinetan ari gea lanen, baina eta askotan elkarri leporatze gea, zein dan hobea, zein ez, eta gure arteko kompetentzioire igual kendu barko genuke, ze azkenen bakoitza bere baserrin eta bere lantokitan ari da alduna egiten. Ez dago besteik. Bakoitzak dakinakin eta alduna. Eta ez da batena hobea, ze batek proiektu romantikogo bat eukiko, eta beste batek proiektu ekonomikoki bideragarrigo bat eukiko, eta denak daude ondo. Bakoitza gauza batia izaio protagonismoa ematen, da hoi aldan ondo nahiten. Orduan, baina, gero pikatu itegea. Zenek dauken arrazoi gehiago, edo, eta simpleki, bakoitzak aldun nahiten nahi da. Aldun ondona. Bai, hortik igual, ez? Azkenen beti egia nolabait, ez? Aipatu dituzuzuk adibidek, ez? Beti etxaila da Mercosur, da horrekin denak ados gaude, eta oso komodo gaude, baina aldi beren... Gauz txiki baten eta aman komunen hartu bardan Gipuzkoko erabaki baten, ez gea jartzen ados, ez da erotutare, ez? Horregatik oso erresa da hain urruti dauden, gugandik hain urruti ikuste diteun burruka hauei heltzen, ze hor adostasun bat erresa da, baina horko burrukak askotan gero ez datozte Gipuzko mailara, gure realidadea, gure landa eremutako metro karratuta, hartzeien erabakia hondinak, gauza guzik dena oso beste lursail mota batzutako erabakik die, eta ez dut uste Gipuzko mailan nola hobetu hoi lantzen ari geanik, ni ere ez, eta orokorren. Orokorren. Bai, baina, gero, nolait fokoa jaisten deun nontan ez, ez du gepetuzu Gipuzko mailan, baina inkluso eskualde mailan, izan daitekela, maila erosoago bat, gertukoago bat, ezagutzagatik, dauden perfilengatik, baina alare kosta egiten da, ez, eta askotan, nik uste denak, nolait bertako produktuaren sustapenean, guazen esatea olaitz potolo zeakinez, nik uste hortan denak ados gaude, baina gero ez gea ados jartzen hori nola ikaritu, ez. Gure maila txiki baten, eta inkluso Tolosaletik nebezu jakasi herri bateko mailara, baina askotan hori kosta dezaigu. Eta karo, 28 herri, 28 errealidade, nola egiten da, ez, orokorkizia hori, baina azkenen, denetan nahiko antzeko arazoak dauzkagu, eta nahiko gauza antzekoak sustatu behar ditugu, ez? Orduan, ze azkenen, gure eskualdeak suerte hori badauka, ez? Nolabait, Tolosan oso zentralizatua daude zerbitzuk eta zeak, orduan, badauka ja ohitura batzuk eta zea batzuk, lagundu dezaketenak hortan, ez? Baina, askotan, ez dakit oso ondo, ez dakit asmatu da nitza, baina bai pixkat, ez? Bakoitza egea berean, eta gero ez da ikuspegi orokorroi falta zaigu, ez? Eta igual, kanpotik zehoz etortzen zaigunen, orduan bai denak jartzea firmes, baina nolai, egunerokoan kosta zaigu, ez? Eta igual ja ez da ekarpenetik arago, baizik, behintzat, filosofian ere askotan kosta zaigula. Osea, elkarren kompetentzia bagina bezala. Lasai, bera gotari. Eske egizan, pixkatola zeon, bai, pixkatola zeon. Hau bai ez zaigula pasain. Ez? Bueno, beti aurreneko. Leno, galetuztu hau ez da mozten. Mira, hau da esateatik... Igual ez da moztu, Hostia, hau beharra, eke. Hau beharra. Hauan ja aurrea.
Ez, igual esate zenun hortan eskualde mailan edo herri mailan askotan zaildu iteiela nola aplikatu egiten elikadura burujabetzako hartu nahi genituzken pausok eta hoi. Eske nik uste denak nahiko genukela, bakarrik logistika da arazo handitako bat. Azkenen, bai ekoizle gaude eskualden, baino ekoizpenak txikik dauzkeu. Askotan salmenta zati handi bat edo modu zuzen baten edo ja salmenta puntu batzukin erdi salduta daukeu. Soberakinak batzutan dauzkeu, beste batzutan ez dauzkeu. Orduan, ez da hain erresa beti kalabaza urte guztien eskaini ahalko zenuke edo eskaini dezaketa urte guztiko jarraipen bat edo eskolei, edo tabernei, edo ze guri pasatze zaigu, azkenen guk egoan oiategi bat daukegu, ez? Dauzkeu X arrautz. Asko dauzkegun momentun, ez dakigu nola bideratu, baino irikitzeiteu bide berrik, eta ekoizpena jeste zaigu, ordun ja konprometitu gehan pertsona hori denai ezin diegu eman. Da oso deserosoa, baino logistika jarraipen bat, eskola bat edo taberna bat, beti behar konkretu bat dauken batek, ezin du ibili, gaur ezin diate ekarri eta gaur beste bat bilatukot. Orduan, gure aldetik, ez da hain erresa aplikatze hoi. Ze bestela, proiektu guztien atzetik egon behar du pertsona bat, ordu asko ematen, pixkat, telefonoz, zuk zer daukezu eskaintzeko, zuk zer daukezu, eta proiektu guztik daude denboraz janda. Eta askotan ez da borondate falta bat, taberna batek ez du bertako produktua erabili nahi. Da komodidadeko, eta ez komodidade, behar bat, ezin diozu eman hainbeste ordu asteko bakoitzai banan galdetzen ze ekarri aldi ezaiak ezu. Orduan, ez dao erresa ere, ez bada saretzen edo pertsona bat jartzen, aman komunen produktu guztik batu, eta distribuzio egiteko. Orduan ez da inbeste proiektu bakoitzan atzetik dagoen fede edo ez fedea. Da erreztasun bat jarri behar da proiektu horien gana saretzeko eta hortarako igual pertsona batek gestionatu beharko luke banaketa sistema hori. Bestela ez da erresa. Bai, eta ez da la banaketa bakarrik, askotan logistika zetaren pentsatzen du banaketan, ez? Nolabait, ekoizle bakoitza juten da leku berdina, ezea berdinean, baina gero, zuk esan duzuna, ez? Produkzioko gora bera guzti horiek, azak, denak batea dauzkeu, eskualde guztien dena azaz beteta, urrengo bi astetan ez dago. Ez da bat erresa, horregatik hain txikiak geanok, guk bilatu behar dugu modue SO horietan, venga, komodinak lortzeko, baina ez da, erakunde publikoan aldetik ere, hau, ez da hain erresa, hain txikiak gean ekoizpenetan. Ze guk ere zuzenen saldu nahi deu, ekonomikoki zuzenen salduta hobeto darako, orduan guke beti soberakinekin funtzionatze deu, eta nahi deuna da soberakin horiek kentzea, baina azkenen ez da bideragarrire bai plangintza bat ematea denan soberakinekin bakarrik. Ez da hain erresa. Bai, ze, nolait, Tolomendin badago osnarketa horiz, pixkat logistika zentroaren igualtzuk epatuzu, eta igual aprotxatik bet. Hola, kuña sartzeko. Baina, justu hausnarketa hortatik, ez? Batetik, lehen esan duguna, ez? Ikuspegi orokor dauka bortako, eta aldi beren, gaur egun ja, realidade bat existitzen da, nun gehienak, bere zorionez, bere produkzioaren gehiengoa, batera bestera, bideratuta dauka, orduan, soberakinen bakarrik ezin dezu, eta bezero batzui erresten badiezu bertako produktu eukitzea, ez? Esan zuk esan dezuna, jatetxe bat, eta narako bat, horrek kostantzi bat behar du. Eta kostantzi hori ez badago, nolabait osatu behar da, ez? Lan oso komplikatu da, eta gora bera askoko, zea hori, ez? Baina, aldi beren, lehen goa hausnarketan ikoa, ez? Inorretzaigu etorriko hori konpontzea. Orduan, guk erabaki beharko deu, gure gabezi eta baliabide eskaxakin, horri ere nola erantzun behar. Eta tein behar da hasi, eta Ez hainbeste pentsatuta perfecto iken nahi naiz, eta 3 urte erabakik hartzen eta akzioa pasatzen. Da honakin hasi.
eta gero jun, hobetzen. Baina asko pasatze dugu, erabaki hartze deunetik, baimena mateigun arte, diru laguntzak etortzeien arte, eta hor azkenen energia guztia, dena dijoa, xagutzen, eta gero, askotan ez die hain praktikok hartu dien erabaki horiek teoriatik. Orduan, nik uste espontaneogok izaten hasi barko genukela, bai administrazio publikoa, bai gu, eta pixkat modu informalago baten lanen, helburu bati heltzeko. Zein da helburue? Horrekin ados gaude, saretzea, komertzializatzea, modu bat erresa eskualde mailan. Perfecto ingo ez. Nao prest? Bai, pixkat denok jarrera hortatik hartu beharko genuke, ze bestela beti da, administrazio publikoko gaizkei di, eta hauek ez diate ekarri, orduan, igual, pixkat modu imperfectogo baten, inbar da lan. Hau nahi zauzeiteko. Oso hausnarketa sakona bai, Bai, ez asko uste dut zait, bai, askotan jotzen dugu, ez, proiektu perfecto batea, ez da, hau iten badeu, gaine berde kuston leku eta gainen berde. Beste toki hontan olaite... Igual hor galtzegea. Asin bar da. Guke bai gure proiektu, askotan, ez, imagen perfektu hoi bilatzen zu, eta hola egon arte etze hasten, hoi da alperkeri, Hasi, eta geho iritsiko ze horrea, baina ez du bide gehon behar perfecto zu hortan hasteko, hoi askotan da posponitzeko zure trampa bat. Ez egitan hasteko gaietzealako erdizkago indare. Hola, oso hausnarketa zein duzu. Aprobetxatukoet. Berriz, aprobetxatukoet. Bizkat, beti tartetxo bat hartu dugu elkarrezketa hauetan, Orexai buruz bai hitzeiteko, interesgarri iruditzen zaigulako bai, Orexa, askotan, kanpotik Orexa nola ikusten dan, guri ere asko erakusten digulako, ez, lehen aipatzen zenun bidetik, eta, gusta ez zaigu Orexako proiektuek buruz galdetzea, ze percepzio daukezuen zuek kanpotik, eta bizkat, este gaben jabartu letxo bat, hola. Ez dakit sakon, dituzuen gauza guztik, baino hain herri txikie izateko eukidezutela bilakaera bat, urte pila batetan oso aktiboa, inbidi pixkat ematekoa, bai energia aldetik, bai, igual pentsatuz herriak ze behar du, ez? Edo ez hainbeste hau indetela gogoraraztea nahi dut herritarrek. Askotan ez, igual udaletxen sartzean, udaletxen ebai honitzen, da beti da, aber gustatzen zaien da, pixkat lortze hortan gustoko izatea zuiten aizeana. Eta herritan erabakik igual askoz luzetaka behi dago egon bardu eta ez hainbeste zuri zoriontzea gauz konkretu bat inizana. Eta nik uste ibilbideoi behintzat ze Orexa nahi deu, gure txikitasunen zer indezakeun, ez? Lehen ite genitun galdera horiek, norbait etorrikoa egun biztanleko herri bat salbatzea? Ez. Baina guk aldeu bihurtu Orexa bat ez ustutzeko moduko herri bat, galderak lehen hasi diteunak, nik uste zuek intzen dituztenak. Eta hori da modue, Orexan jaiodan batek, Orexan gelditu nahi izateko, edo lehen sektorean lani nahi dun batek, iguala Orexa aukera bat bezala ikusteko, edo beste herritako adibide ere izateko, hasi alde hortatik zorionak. Ematen zorionak emateko dala zehau, baina ez gehiago... Ez, baina egia da. Ez gure arten, hausnarketa askotan egin dugu, askotan iruditzen zaigu, ez kanpoa behidako mezu horiek edo komunikazio hori edo askotan, dala beti kanpoa behidako irudi bat edo, ez dakit, ez errelato bat edo saltzen aizeala, baina gero horrek herrian bertan kiston poso hau dugu. Askotan, kostiente gea herrin zer daukaun, kanpokoak esate digutenean. Ostia, Orexan ze ostatu daukezuen, edo, kooperatibak ze martxa dauken, edo, energian zea izatekin da, igual, gu gaude hain murgailduta, betiko normala izango balitz bezala. Bai, eta nik uste horrek balio izan digula, eta nik uste, hortaz aprotxatzen du pixkate. Fiskat. Bai, ze uste baino gehiago. Bai, eta garrantzia daukere,
mai gainen gogoraraztea, zein dan, da, ikustea ere baita, bai, kasu excepzional bada. Ez da beste tokitan, orduan, aitortu behar da indako gauz onak, bai, ze pilak jartzaizkizu jarraitzeko ere. Bestela, bueno. Asko laguntzeu, bai. Asko laguntzeu. Egoa denok daukeu. Ez dakeo, bueno, izan dezuna. Jaten eman bartzaio. Gora bera guztiotan, olakoak nik uste asko laguntzeuela, bai. Bueno, pixkat eskualdea etorrita, igual, bai, aipatu nahiko nuke pixkat Tolosako azoka. Bai, bueno, alako eskualde honetako, bertako produktuan egoeran argazkitako bat, ez? Eta, daukan garrantziagatik, eta aldi beren, era bat ere moldatzen, berpentsatzen, egon behar duen eredu bat, ez? Horri buruz pixka zure hausnarketa, nahiko nuke. Bai, nabarmenki jetxia, azokako postu kopurue, dena nahi dugu hain kontrolatuta eduki, tike guztin dirua, altan eman da gauden, ez gauden. Honek ez da bai da askoako eman nahi du, emateu. Baina pena bada, dena ezin du hain perfecto funtzionatu. Eta egon behar du espazio bat, nun izeba batek altzaitun lagundu baserrin, ze beti bere baserria izan da, edo salmentara doana da, alabak lanen nahi bali madie da bere aita librego da olako goiz hortan da alaba beste gauz bat iten nahi dalako. Ez baditeu gauz hauek normaltzat hartu behar, ez dauke sortzen egian bizitzak ez dauke inungo zentzuik. Orduan, dena pasabar bada supermerkatu batetik, kajero batetik, nun, seguru aski, supermerkatu handi horiek, tike bai horiek ez die bideratu behar dien tokia, eta hain txikitxoei behidatze zaia hainbeste lupakin, eta gizarte mailan baita, zenbat daukeun, oik beltzen aikoie, edo autonomo, eskala txikiko jendea beti dudan jartzen, bere ekonomiakin trampa egiten nahi dan edo ez, nun ez daukeun olako inungo erreflexioik, Carrefourrea erosketa egitea jute geanen, haber diru horrek Frantzin, Dubaien edo nun bukatzeun, ez? Eta beti gaude, azkenen gure eskalatzekin, ez? Nola txikiak sentitze gean, txikiei ingoiet kontra, ze horiek ez daude nere gain. Oso galdera potolok daude hemen erantzuteko, eta azokako lau postu horiek ez diei zuri inpostu kentzen edo zuri kalte bat sortzen osasun sisteman. Horrek ez dauke inungo impactoik, eta bai dauke impactoa zure ingurue natura bezala nola daun zainduta, edo zure jatorria zein dan, zure historia zein dan, nundik zatozen zeuain ez, baina denok eukiteu aitxonamonak baserri mundua lotuta txiki ginenen, nire adinetik orakok, gero txikigokok ez, baina orduan historia badago gauzoien atzetik, lana ze karinokin indan, hoi dena plazan erakustea. Edo kontu kontari bat, hauela izan, komunikazio hoi kalea herriakin lotzen duna. Orduan, herria berdin du landa herri badan edo ez dan, ze azkenen dena kaleko izkera da. Orduan ez dau desberdintasunik, ez geha elkarria berasten, ze herria bakarrik ere motx gelditzea gauz askotan, baina denok behar deu bakoitzak beste ikuspuntu bat eman, batzuk irikitasunena, zer dago munduan, eta besteek, baina zer dago gure lurrean, ez? Batzuk terrenalagok, beste batzuk intelektualago, baina eske denak behar geha, baina pixkat landako hoi galtzen nahi da. Bai hizkuntza aldetik, bai bizitzan funtzionatzeko aldetik, bai erabakik hartzeko aldetik, eta Tolosak pena mateu larun batetan, pixkat. Moindik badao, baina jarraipen segida bat ez da ikusten. Bai, argazki bat, ez nolait, egoera orokorrare pixkat eakusten duna, ez? Nolait, askotan zentratzea azokan bertan da, azokan bertan zer da hon, eta ze perfil eta ze publiko erakartzen duen, bai aldi beren, da gaur egungo sektorearen argazki bat. Ez bakarra noski, baina
bai da bat, ez? Ordu nola egokitze dugu gaur egungo garaioita, ez? Bai, ze azokak ez du bakarrik jendea hurbiltzen bertan erosi nahi duen jendea. Azoka itzaki bat da Tolosa elkargunea izateko. Orduan, azoka ez eotek, ohitura aldaketa bat dakarki, herritako jende asko Tolosara goaz larun baten eta gozaltze deuan, eta gero zerbait hartuko dugu, eta elkartaratze hoi bat dudan gelditukoa azoka, ze ohitura aldaketa bat suposatuko. Eta azkenen, pentsa zenbat urtetan izan dan Tolosa erdigune hainbeste herrina. Ez da Tolosa bakarrik izan. Jende askon Tolosa izan da. Orduan, komertzioa Tolosaena ere herri txikik bultzatu du, baina aitzaki bat kentze bazu bertaratzekoa, Tolosak ere asko galduko du. Eta herriak ere, azkenen Tolosa jun beharren, igual garberan bukatuko zulako. Eta azkenen, dena hotzago bihurtuko. Bai, ze askotan, pixkat herritan badaude ez, mugimendu batzuk, nolait herritan ere, komertzioa, holako aktibidade horiek ez pixkat mugitzeko, eta, gertutasun hori ez, irabazteko, aipatzen zen hori ez, beste balore batzuk, beste gauza batzuk, eta askotan badirudi, horiek diala, ez, nolait Tolosari kompetentzia egiten diotenak ez, eta justu alderantziz da, ez, zuk esan duzu ez, superfizia hundik, beste gauza bada kompetentzia ez, hori horreko osagarri izan beharko luke ez, osea, bai. Azkenen, Tolosan historia da herri Tolosa gehi inguruko herriak. Eta ezin deu pentsatu Tolosa baten modu individualizatu baten, edo ala pentsatze bali madeu, eragin bat komertzio aldetik, bai egongo da eragin bat, dutik gabe. Bai, jota dena kanbiatuko, Intzen duten tolomendik antolatuta emakume baserritarren zea bat, hitzaldi itxo bat, jardunaldi batzuk, ezakit nola azaldu. Hortik abituta ez, emakume baserritarra zutzako zer dan, pixkatola modu zabalen, galdera potolo bat. Luzea da. Oan ja, karreri jartu zu notan aprotxatu ingoet. Oso ondo. Jo, ezakit, oso figura importantea. Eta naiz da, ezakit, igual ez da nahi beste plazaratu, edo igual emakumea bai sentitu du isilean edo eondana, baserri guztitan denok pentsatze badeu gure baserri bakoitza ze izan dan, amonak beti eduki du oso pixu importante bat, eta ez lanen bakarrik. Ze famili sisteman ze eragin izan du amona bakoitzak. Orokortasun bada, baina atxonek zenbat behar izan du amona. Orduan, denok dakigu ze garrantzi eukidun euskal emakumek baserritan. Indute aurreko lana, atzeko lana, isilekoa, ekonomikoa, ezakit, hostel lan bat, elkartze lan bat, hainbeste lan, eta esarin bar da, eta askok dakigu ere. Batzotan ez da esan beharrik. Da sentimentu bat, seguru bakoitzak pentsatzeula bere amonataz, eta bakila zein dun. Eta ez zuten, ez dakit, nik nire amonataz pentsatuta, ez? Etzan hainbeste burrukan jartzen guain emakume bezala jartzegean bezala, eta kotizatu dut, edo ez kotizatu, edo gutxigokin geldituko naiz, edo zein bardet, oiengot. Ze tokitatik itzet, maitasunetik, ze ingoet, eta ze proiektatu izu emakume horrek zure bizitzan? Zenbat gauz. Ez dut esaten, guk postura hori hartu behar deunik, baino beti konparaketan edo burrukan eote horrek ez gaitu goxatzen. Eta pentsatu behar da, haundi, emakume bezala, pentsatu behar dugu, haundi, eta jun lortzea haunditasun hoi,
baino ez edo gutxietxiz bestea, edo ez tesitura sortuz, edo ez burruka propiotik, baino ahaztu gabe goxotasun bat egon bar dula proiektun atzetik. Eta oso zaila da, Nik, kasarte zait, nik metxa oso motxa dauket, baina amonataz pentsatu eta zenbat gauz intzun bere bizitzan, ze eredu emantzun eta ze tokitatik. Lortu behar da guk ere lortzea ze tokitatik nahi dut. Ez da bakarrik ze indet, nola indet bidea. Eta horri ere bai puntu bat eman bartzaio. Ze askotan oso modu erren ite deun lan. Eta sartzen naiz, Eta lorpena ez da nahikoa, bidea asko errebazu. Eta horren ejemplok dauzkeu, gehienok bizitu izan diteun baserriko emakume eredutan. Pixkat hoiei begiratu gehiago. Gauz asko intzituzten isilik, pena, bai asko errekonozimentu gabe jundarako. Edo igual ni itzeiten nahi naiz ere, baina ja ez dago Amona. Ez dakit, Amonak ez du entzun. Amonak ez zuen ikusi ni eta izpako hain ze bide hartu deun. Bea hiltzan, ez hain handi sentituz. Beti bigarren plano bat, emakumea eta baserritarra, orduan pixkat motza, eta zein bar deu, horri buelta eman. Eta arro egon zeiten nahi gehan, eta hieta zitzein, eta hiei bere tokia eman, eta guk toki honetikin, eta ez txikitugu. Askotan jartzea burrukan txiki sentitzen segitze deulako. Eta ez geha, baino sinistin bar deu. Barrun, ez da ahoz, barrun. Hoxe. Olako zeak botetaio, oin kostaitea, nondi segi behar da. Berez maile botako. Oso potentea, hor dago, eta behidature bat zare. Bueno, pixkat honeaino prestautakoa, eta kitzeo esateko gokin gehatu zean. Ez dakit. Beti gaude eta nire bai, baina ze zaiedan landa nekazal proiektuk, ze zaiedan baserriez, ze zaiedan bizitzan gauz asko daude zaiek. Fabrika baten laniteare bai zaieda. Orduan, guazen guke bai hitzeitea dauzken zati politek, proiektu hauek. Eta ze bestela gukentzei gogoare bai mundu guztiri olako zerbaitetan hasi ahal izateko. Eta bideratzea jendea beste lanpostu batzuta ere ez da zoriontasune. Zoriontasune beste gauz bada. Bilatu batzu gauzein tokitan, baino ez bakarrik zure lanpostun. Baino, lehenengo geha gogoak entzei euna dena, Nola hasikoa norbait baserrin? Nola hitzeite deu? Eta ez zeten nahi oain esan bai ez politie dala, ez, baino gauz asko ez die politie, baino guazen indartzea eta esan joder, igual aldatuko, eske batzutan amorrazio puntu bat sartu bartzaizu barrenen da esan, joder, dera iteko auket. Oain arte gaizki funtzionatu, bale, zein dezakezuzu, benga. Eta hoi batzutan falta zaigu, arrankeo eta esan jarrikot dena hankaz gora. Kostako zait, bai, onke sea, hoi inda jungo naiz. Falta zaigu hoi. Eta eotea, zure bizitza guztien belaunaldi hoi edenak landu dituzten lurrak, zure aldezun ondonen zaintzen, eta hortik berriro fruitua ekartzen, aliziente asko dauzke. Momentuka datorrela, bai. Beti ez daukezula, ez. Baina dena ez daukezu inoiz beti. Orduan, gauz politiak dauzkere bai. Naturakin kontakton zaude, zuretokin zaude, euskerak zentzu badauke lurra lotuta da olako, denak euskera. Ja, baina euskera ere bai dao naturgune konkretu bati lotuta, erabili die hitzoiek euskeran
jarduera horrek behar zituen hitzak daudelako. Orduan, biziki ere bai oso modu aislatu baten, ez? Nik defenditzet euskera, nik defenditzet nekazaritza, nik defenditzet ez dakize. Orduan, bazakit, pixkat goxatu behar dugu. Eta ez hain absolutista ikusi dena. Baserriak gaizki dago, hau ondo dago. Ez dago ezer, ez hain gaizki eta ez hain ondo, baizik eta toki guztietan dauzkezu 1000 zailtasun eta 1000 aukera. Da denak toreatu beharko dituzu. Baina, eske dena egiteko daukagu. Eta etorkizunen kalidade oneko produkzioa ateatzeko kompetentzik ez daukagu. Orduan, itedeunok badaukeun nun bideratu. Enfokatu, ondo itea hoi. Hoixe da pixkatola, bukatzeko. Bueno, hasieran esan dizut, pixka ze pretensioekin zeto zen, bukaeran aber ze impresioekin juntzea. Nik lasai ikusten dut, baina... Bai, oso eroso naiz, asko gustatu zait, eta poza emateu ere, ez dauzkegu toki asko ontaz hitz egiteko, ez? Bakoitza oso mundu desberdinetan dabil, nik aizpakin igual hitz egiten, baina gero askotan da asko zarlo jarduerako egunerokoa, eta batzutan pixkat ez, filosofatzea edo eskala handixego baten goitik pixkat ikustea zure proiektu edo ze izan bar luken edo, beti dator ondo pixkat ateatzea burbujatik eta hitz egitea gauza hauetaz jende gehiokin, hasi oso gustu gonez, nire. Ni uste oso ondo hurbildu zula hasieran podcast hau iten hasi ginenen, beti izan galdera zein behazu eta zertako, eta ni uste oso ondo hurbildu zula esaldi hontan, bate hitzein gabe, baina oso natural gehiatu ala. Pozten ez. Bueno, azkenengo eskaera bat, bai jeieu gonbidatu guztiri, eta da nolabait, minututxo baten ja kamarai behi da zuzenen, nolabait, azaltzea, pixkat elkarrezketa hontan zertan hitzein deun, eta pixkat jendea animatzea elkarrezketa ikustea, eta ze topatuko un elkarrezketa hontan. Nik uste, eremu honek oso pertsona edo jarduera desberdinetako pertsonak biltze ditula, eta denoi etortze zaigula ondo pixkat burue irikitzea, ze askotan obsesionatzea gauz batekin eta ez dugu beste realitatek igual ikusten hain ondo. Eta beraztasune da, jende desberdinen iritzi asko entzun eta gero zurea propioa pixkat eraikitzea. Así que, gonbidatzea izu eta ikustea, ondo etorriko zaigulako beti. Eta hoxe. Bueno, eskerrik asko. Zuri. Tortzeatik. Zuri. Hauxe izan da gaurkoa, dakizuen bezala urrungoan gehiago eta hobeto. Eskerrik asko horreteatik.